puña. Eta guain hasiko da. Bazen behin tulipan txiki bat. Lur azpilan zegoen, bakarrik, lur azpilan bizi zen. Egun batean, handik bi egunetan, tulipana bakarrik gelditu zen. Handik bi egunetara, baina berriz, egunak eta egunak pasa ziren. Tulipan txikiak hotz leun bat tximinian entzun zuen. Tximinian eta hor gelditu zen, baina ailegatu zen egunen batean, ordun euriak alde batetik hartu zuen, eguzkiak beste aldetik, eta haizea indarra emanez atera zuten belardira. Eta tulipan txikia lore batean bihurtu zen. Gero, ume batzuk belardira ailegatu ziren.